Kaixo, gaur kandelak egingo ditugu. Horretarako, argizaria, poteak, metxa eta arropa zintzilikatzeko pintzak erabiliko ditugu. Hasteko, argizaria Maria bainutan urtuko dugu. Nik erabiliko dudan argizaria etxean dituen kandela batzuetakoa izango da. Zuek nahi badezue, erosi dezakezue, edo bestela, etxean dituzuen kandelak berrerabili. Denbora beharko duzue kandela guztiak desegiteko. Dena urtuta dagoenean, kontu handiz, kenduko dugu gure argizaria. Pixka bat itxarongo dugu hoztu arte, oso beroa dagoelako. Orain, pote bat hartu, metxa eta pintza bat, eta gure metxa erdi-erdian jarriko dugu pintzarekin helduta, ez mugitzeko. Jarraian, koilara baten laguntzarekin, pixkanaka gure potea betetzen hasiko gara. Lasai egon pixkat erortzen bada, gero garbituko dugu. Orain, hozten utziko dugu denbora pixka bat. Hoztuta dagoenean, pintzak kenduko dugu, eta erori zaigun argizaria garbituko dugu paper zati batekin. Ikusten duzuenez, gure metxa oso luzea da. Orduan, gure haize batzuekin moztuko dugu sobratzen zaiguna. Eta listo, gure kandelak pizteko prest daude. Heldu bati eskatu kandelak pizteko, kontuz ibili suarekin, erregabe.